Cristo Record, zer mouz hemen zeit festen? Ba, oso ondo egia esan pixka bat urduri, motivatua hau bastante lokura da, eta gutzak ere bai, gaina ingaztiak izanik, eta ilusionatua. Pasaden urtean, egon zineten telebistan gurekin Teledonostin, zer mouz dijoa urteaz? Egia esan bastante enbora pasa, eta taldiare bai uste dut pixka aldatu dela, genero aldetik eta bide aldetikan, bai oso ondo egia esan urtea oso ondo. Bai. Jarraitzen alduzute etxean egiten musika edo juntzarete ja pizkanaka haunditzen edo estudio batean egitea, ez? Bai, hori da, guain justo estudio bat edo dakagoela udalak uste eguna hori hartzunen, eta reformatu genuen eta dena, eta hori guain ja ez dugu etxean sortzen, leheno bai, hori da, guain ja ez aldaketa hori lehen urtetik. Hemendik aurrera, non ikusiko zaituztegu? Gaur justo Tolosan dakago iluna barrian, orduan soinu probara azkarrata berga, eta gero hori bazkagu data esente itxita bila eta hauetan, bueno, guain dikan ez dugu kartelik ez deusatea, orduan berrio zaharren Iruñan, eta jungo gabizatzen sare sozialetatik. Maite zaitu gehiago